orain badaukagu gobernu bat feminismoaren proklamak bere egin dituela, edo politika feministak martxan jartzen dituenak, eta bitartean gure bizi baldintzak gero eta okerrerago egiten dute, indarkeria matxista kasuak ez dute bera egiten, emakumeon lan baldintzak kaskarrak dira, batez ere sektore feminizatuetako emakumeenak, etxetan zaintzan lanetan ibiltzen diren emakumeenak, eta nik uste dut, ikustea orain arteko gobernu feministena dagoela eta aldi berean bizi baldintzako okerrera egiten ari dutela, edo ez dugula emakumeon eskubideetan aurrera pauso nabarmenik egiten, horrek sortu duela desatxikimendu bat, ea benetan hori den forma zapalkuntza honi aurre egiteko. Zein da orduan bidea? Nik uste dut beharrezkoa dela instituzioetatik aparte kale mailako mobilizazio sozial hori berraktibatzea eta benetan zapalkuntzarik gabeko gizarte baten alde borroka egitea, ez? Ez bakarrik gaur egun bezala gutxi batzuen eskubideak edo gutxi batzuen interes ekonomikoak lehenesten diren gizarte batean, baizik eta guztion ongizatea eta guztion eskubideak bermatuta egongo diren gizarte batean. Ikuste duzu mutil eta nesken artean badagoela feminismoarekiko pertzepzio oso ezberdin bat? Bueno, nik uste dut, sare sozialek eragin handia izan dutela mutilek feminismoarekiko edo duten pertzepzio horretan, saldu izan delako mutilen aurkako mugimendu bat balitz bezala, edo emakumeon eskubideetan aurrera pausoak ematea dela, gizonen eskubideetan atzera pausoak ematea, ez? Zeinek saldu du hori? Badatoz alderdi ultraeskuindarren interesak ordezkatzera, ez? Orduan, nik uste bai egin dela inbertsio handi bat sare sozialetan, bai ideia konkretu batzuk asko zabaltzera, ez? Eta nik uste horre eragin handia duela, olako ideiak zabaltzeak olako pertsepzioak izateko. Eta zuk gaur egungo gazteen artean, zure klasekideen artean, nabaritzen dituzu horrelako jarrerak? Bai. Zertan nabaritzen dituzu? Bai, batez ere nik uste oso edatua dagoela, esatea indarkeria matxista ez dela existitzen, edo emakumeak orain babestuagoak gaudela legearen aurrean gizonak baino, edo, inkluso posizio privilegiatuago bat dugula haiekiko, eta orain haiek direla zapalduak daudenak, ez pixkatolako ideiak nik uste badiela asko zabaltzen nahi dienak, edo denuntzia faltsuen kontua ere, ez? Orain lege honekin denuntzia faltsu gehiago egotea ahalbidetzen dula, ez? Ematen du hori dela errealitatea eta jendeak hori sinesten du. Eta horregatik emakume taldean egiten dugun lanketa garrantzitsu bat da ideia hauen aurkako borroka bat eta kontzientziazio lan bat itea, ez? Benetan ikustaraztea arazoa ez dela urtean 10 denuntzia faltsu daudela. Arazoa dela emakumeak jasaten dugun indarkeria, ez? Unibertsitatean, Amaia, tokatzen zaizu horrelako komentario matxistak entzutea, jarrera desegokirik? Bai, adibide bezala aurreko ikasturtean unibertsitatean bertan egon ziren hainbat kasu, ideia matxistak zabaltzen zituzten irakasleenak, EH-un bertan. Irakasleak? Bai, horrezaguna egin zen, nahiko zabalpen izan zuen Gasteizen farmaziako irakasleak, lehioan bertan ere zegoen irakasle bat ideia matxistak zabaltzen zituenak, batez ere hori Twitter plataformaren bitartez. Zergatik ematen du hori, zergatik ikusten da emakumeen eskubideen alde borrokatzea, gizonen eskubideen kontra borrokatzea dela? Zez luke zertan izan beharko, ez? Berdintasuna bilatzen duen mugimendu batek? Bai, nik uste dut hor polarizazioak beti ematen dela, ez? Baldin bazaude hori, emakumeen interesak defendatzen, ezin zara egon gizonen interesak defendatzen, ez? Eta nik uste dut garrantzitsua dela feminismoa edo borroka honen helburua ere badela zapalkuntzarik gabeko gizarte batean bizitzea eta horretarako gizonak ere borroka honetan egotea ezinbestekoa da.